Eta oinbe egiten da orduen, rondea eta hori irugonean urten eta hori berdin egiten da. Ez dut uste, aspaldi honik uste dut gabon egunean bakarrik urteten da bela. Eta kantuek ebonikoak eta gabon kantuek Bai, egiten da hori ez oinbe, bai. ez da? Bueno, que bonikoak uka, gabona kantaten nahi eta datza taldea amaitu, ia nahiko 80 arte edo, nien jarraitu nuen umeekin urtetan. Don Domingo que eta prepareu ensaieu, Don Domingo nien etxien preparaten eben ume Jesus, da hori jarraitu dugu ba, 80 bat bir arte edo, itxi gora bera. Pero ja, nik itxine banean, ez dut osteño jarraitu zuenik, gero ja berriro hasi da. Oin berriro hasi Baina da. gabon egunean bakarrik nik uste dut. Bai, eta oin be Jesus umean da nero atea eta gaiten dabe Ez edo dakit. ez dakizu Ez egiten dakit. da. Zuek ibiltzen zenduen makilarik edo kantuetarako? Bai, mutilak. Neskak panderoa. Neska pandero eta mutilak Makilak. eta zuek asnor joaten zan, arduradunen bat edo goten zan edo andran bat edo neska gaztean bat, Pues, zuek umea arratsaldean zizi. umeekin ibiltzen ginenien, Don Domingo etortzen zen. Bai, baina zuek umea zinela, Don Domingo ibiltzen bakarrik. bera bakarrik. Baina neska alde batetik eta mutile bestetik eta ibiltzen Kantaten zen. bai. Bai. Gero arratsaldean dana batera, eh?